Errekale horbizirik proiektua orain dela hiru urte hasi izan, eta 10 ikaslek hasi zuten hasiera baten etxebizitzaren problematikari alternatiba bat emateko, baina esan dezakegu hiru urte pasata asko zaratago joan dela, eta bizitzaren alor ezberdinak jorratu izan dituela, kultura askearen arloa, elikadura buru jabetzan ere sakondu dugu, euskaran ere, eta, bueno, esan dezakegu hiru urte hauetan egin dugula auzo okupatutik auzo askerako igaro bide hori. Ogia egiten hasi ginen iazko urtarril inguruan, hemen auzoan bazegoen okin ibilitako pertsona bat, eta berak erakutsi zigun beste hoi. Eta hori, azkenean ikasten jungera pixkanaka, bai hasierako masaren prozesu guztie, egiteko modu berriak, hasieran legamiarekin egiten genuen ogie, eta gero ere beste formazio tailer batzuk jaso ditugu Burgoseko komunaleko jende batenak eta beste jende batenak, eta horri ikasi dugu amahorea egiten, ja ez daukegu legamiarekiko menpekotasunik, eta ingure amahorea lantzen dugu, amahore horrekin, amahorea izan da legamiaren papera egiten duna, baina gura eta irinarekin bakarrik, eta amahore horrekin produzitzen dugu gure ogia. Egiten dugu amahorea, gero horrekin egiten dugu masa, horrekin egiten du legamiaren papera masarekin, irina ekartzen dugu kanpezuko ekoizle batzuen gatik, eta gero horrela, jungera teknika berriak ikasten, eta ateratzen ditugu astean, astelenero eta ostegunero, 80 bat ogi, oraingoz. Bai, kanporako izango deliak 60 bat, eta gero 20 bat edo saltzen ditugu. Auzoari okindegi honek egiten dion ekarpena da, lehen aipatutakoaren baitan, gure beharrak, kanpoan lortzen ditugun behar horiek, desmerkantilizatu eta gure artean ekoizteko ahalmena eman. Eta modu horretan oraindik kobratzen gabiltza auzoko ogia, ez dugulako lortu bermatzea ogia dohainik izatea kanpon saltzen dugunarekin, baina hori eskaintzen diazkenean auzoari. Errekameak sortu zen Errekale horbizirik proiektuko emakumean beharrak erantzuteko. Ikustezalako gizonezko kopuru asko zaundilagoa zeula emakumeana baino, hasieran uste 7 neska bakarrik ziala. Eta ikusita maskulinitate maila handia zeula, emakumeak behaien espazio bat nahi zuten eta urtako sortu zen. Hasiera batean hasi zian emakumeak elkargune bat bezala sortzen, afaltzeko gelditzen zian eta zan espazio bat auzoan bertan, emakumeantzako bakarrik. Eta pixkanaka hasi zian emakumeak gero eta gehiago etortzen, eta ja kopurua bastante handitu zen. Eta hori izan dezen bezala, hasieran zan elkargune bat bakarrik, baina gero kopuru handitutu zen einean, baita ere sortu zen ideia proiektu politiko bat iteko. Gure auzoa auzo aske bat edo izendatu da, eta halare egia gure artean botere harremanak gaudela, orduan ez da guztiz askia. Eta hortako auzoko emakumeak bere biziko garrantzia dakau. Azkenean botere harreman horiek hausteko eta emakumeak aski egiten momentutik danok aski egingo gehalako. Eta horrei aurre egiteko auzoko emakume taldeak protokolo bat sortu dugu.
herri mugimendutan sortzean botera harremanai eta erasuai aurre egiteko eredu bat hartuta, eta aparte beste prozesu feminista bat sortu dugu. Eta honekin helburu bezala dakau, adibidez, maskulinitatea lantzia eta emakumean alduntzia. Ba, Errekaleor bizirik proiektun lan ildo nagusetako bat da kultura askea bultzatzea. Eta horrekiko, oaintxe, sortu di hainbat proiektu berri, hoien artean inprenta proiektue. Eta inprentan proiektua hasi izan pixkat hemen inguruko kopistegi batek bere atek itxiztunen, suerte pixkatekin bere material guztie oparitu zigun. Eta bueno, horren aria, talde bat sortu zen jende batekin oso motibauta zeona inprentago aurrea eramateko. Alare esan behar da, proiektua guain dela gutxi sortuan zerbait dala, eta orduan funtzionamendun aldetik gauza gutxi daude zehaztuta. Baina hoien artean argi dauzken gauzatako batzuk die bat, herri mugimendukin lotuta jungo dala guztiz, eta herri mugimenduntzat lan egingo duen proiektu bat dala, eta beste aldetik herri inprenta honek helburu politiko bat eukiko dola. Beste aldetik baita aipatzekoa da, gure nahi edala jendea hurbiltzea zerbitzu honen bila, batez ere sare horiek sortzeko edo sortu dauden horiek gehiago bultzatzeko. Eta hontaz aparte baita sortu da beste proiektu bat, dala irrati proiektue, eta izango dela soinu eta musika eta irrati grabazioko toki bat. Baina hori ere obratan dago eta aurreago ikusiko da aber nola dihoan.